Gaurko gure azken txostena, Julen Manterolak aurkeztuko du, izenburua burua mendeko izen sintagmaren egituraz. Zok duzu iza, Julen. Bueno, artikulu e, urdilen... Eh, artikulu urbilen eh, artikul e, erabileraz eh, arituko naiz. Ta, bueno, aurkezpena horrelaxe orrelaxe antolatut, lenik eztergaia eh, bera zein izango duan eh aurkeztuko dut eta Mitxilenak horretaz eh, emandako o, aipu bat eh, karriko dut. E, gero, helburua eh, ikerketa, bueno, bidean den eh, ikerketa honen helburua eta autometodologikoak eh, zein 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 ditudan eh, aipatuko aipatuko dut eta e, aurkezpenaren parte gehiena ba, testutako adibidekin e, e pasatuko dut. Eta bukaeran zenbait ondorio emango dut. Lana bera, oraindik orain dikere egiten nahi naizen gauza da, ez da bukatutakoa, beraz, oh, oh, e, behin emaitza batzuk edo karri ditut. E, azter gaia, ba, zein dugun, hause ba, da, bai, e, artikulur bilak deitu izan direnak ba, hor ditu e, eh, amase garmendeko adibidea bira denak, lurrau jabilt ikara, eh, esperantze hau galdu jat, edo sendo zenduan odolori bihurtu jatzu gatzatua. Ba, ikusen dugu lurrau, esperantze hau eta odolori, horietan eh, erakusletatik eh, garbi erat, eh, eratortzen dila ikusten ditugun, eh, eh, artikulu, artikuluak ditugula, bai, eta horiei artikulu hurbil deitu izan zaie. Horda, mitxerenak badu e, artikulu bat, e, e, zera bizkaino, a, kon temas demonstratibos izen burupean aurkitu daitekena, bere obras kompleta zen. Da, bueno, berak, e, ditu gube katariok eta alako e, artikulu, edo erakurletatik eratorritako artikulu urbilen e, kontuak aipatzen e, ditu. Bai, irakurrik dut, e, eta gorriz diarri ditu dira nik gero nabarmendu nahi nituzken e, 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 esaldi batzuk. Desde gu de los primeros catecismos bizkainos y el bioentza de refranes sentencias que se acaba de comentar, no faltan casos de inclusión de la primera persona, es decir, del que en esa ocasión es el hablante. Horan etxeparen, eh, andre ona dakigula guzior o balia, con a todos nosotros, subrayado por gu en la forma verbal, alea, dakigulako gu hori, zui E, eta, bueno, gero segitzen du beste adibide, antzeko adibide batzuk emanez, eta bai, e, bueno, berak ez ditu horre zehazki e, ez du asirako adibide horretan e, nik aipatu nahi dituan singularreko hau eta horiek aipatzen, e, bukaeran ematen du e, e, adibide bat, azken aurreko lerroan, zer, zeurk, zeure aita hori, ondoena beratuko dezu. Bai, hori da, guk gaur, nik gaur karriko dituan adibiden antzeko bat. Bai. Ta nahi nuke, eh, azpimarratu, azpi ere, gorriz eh, jarri dudan hori, behak nola saltzen duen, eh, aditzean agertzen den markaren, eta eh, izen sintagman agertzen diren artikulu urbilaren arteko harreman hori. Berak horre eh, subraiado edo, eh, az, edo e, zurraiado dela e, aipatzen du, alia e, aditzak e, izen, sintagma, izen sintagman agertzen dela laguntzen duela. Bai. Orduan, nik galdera bat egiten dut, hori e, da azterketa honen helburua, galdetzen dut, ea loturarik baute dagoen e, artikuluaren eta perpauseko aditzaren artean. Ea, hau, artikulu urbila agertzen den bakoitzean lendabiziko personako marka aurkiri daitekeen adizkian, eta hori artikulu agertzen denean ea bigarren personako marka aurki daitekeen daiteken adizkian. Ordan, ez da egit, pixkate arestiren legean antzeko zerbait edo e, ikusi nahi izan dut, e, ikerke eta txorren honen e, e, ba, e, abiaburu moduan e, izan dudan hartu duen e, astapeneko ideia horrentzat. Bai, Luan Lisman aresti adibide batez horrekarri dut, adibide batekin, neure laguna ikusi dut, ikusten dugu izen ordaina indartua, izen ordain indartua erabiltzen dela eh, adizkian izen ordain indartua eh, horren persona, personaren persona berak kodetzen denean, eta aldiz e, persona ezberdina denean adizkian e, kodetzen dena, eta izen ordainan agertzen dena, ez da izen ordain e, e, indartu erabiltzen. Bai, hori giltzateke, nisman areztiren le, legearen mo, labur, biltzeko laburtz ba, ba, aipa dezakeguna. Eta nire galdera zen, besterik gabe antzeko zerbait ikusliteken e, artikulur bilekin. Bai, eman, eman ditudan adibidetan, ba, ba, legea edo proposatu nahi nuken legea e, e, ageri da, bai, esperantze hau galdu jat, alegia e, artikulu urbilarekin e, lendabiziko personako e, e, marka agertzen dako detuta ditzean, eta bigarren arekin, e, bigarren personako e, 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 marka dugunean hori bezalako artikulu urbilak, bai, sendo zenduan odolori bihurtu jatzu gazatua. Bai, Eta hori ikusi nahi nuen, amasei mendeko testuetako lekukoekin. Bai. Orduan, egin behar izan ditut autu metodologiko batzuk, beraz, amasei mendeko testuak begiratu ditut, harakatu ditut, baina leizarraga le, etxepare eta espiritzako e, testuak ez ditut hartu, ez autu metodologiko baten gatik, e, baizik ez ditu aztertu horreindik. Beraz, beraz, egin beharko nuken gauza bada, baina egin ez dudana horreindik e, singularrekoak bakarrik e, aztertu ditut, ok, oen eta alakoek e, ditut orain goz, eta absolutibo erratibo eta datibozko formak baizik ez ditut aztertu. Beraz, on inesiboa eta onen genitiboa eta horiek e, ez, e, ez ditut, ez, ditut, aztertu. Beraz, hau e, hori, absolutiboan, honek horrek e, ergatiboan eta oni horri formak ditute az, ditut e, aztergai ikusteko, ustezko arau hori, e, Elisman arestirenarekin konparatu nahi izan duen hori, ea betetzen den, bai, e, ikusteko. Orduan, zer dugun, e, testo sarkaikos basko zego amasi testuetan, bo, lehen, hori dugu, sendo zenduan odolori bihurtu jatzu gatzatua, gorriz eman ditudanean, e, markatu ditudanean e, morfemak, esan nahi du, e, nik proposatu nahi ustezko arau hori betetzen dela. Bai? Beltzez e, agertzen direnean, e, horrek esan nahi du, ez direla, ez, ez dela bete araua. Bai? E, aditzean agertzen den e, persona markaren eta artikulu urbilaren arteko harreman harreman e, hori e, betetzen den edo ez den, ba, koloren arabera e, markatu. Beraz, gorriz, den da bizikoan, sendo zenduan odolori, urre e, testuan agertzen den hori, kasu hortan, beteko litzateke, e, abendainoren, Pedro abendainoren e, testu horretan, oinetako lurrau jabiltikara, hor, hor ere bete, beteko litzateke, lurraun agertzen den hau eta te jabiltean agertzen den lendabiziko personako markak, e, lendabiziko e, persona, personakoak edo dira. E, beste honetan, hoi aldioneri alban para, bo, esan, e, kasu horretan, Gauza nola ulertzen dugun, e, bestelare bestela ere iluntzat jotzen duen e, kontua da, e, e, zera adibidea da, oneri baten partez oni esperoko genukelako, eta baitu bestelako, bestelako arazoak. Horan, kasu horretan, ez dut e, jarri nahi izan betetzen den edo ezten, nina nik uste dut urrengo adibidea e, sandailian agertzen den anso garziak gazt, gaztelu hori emunez, hor garbida ez dela betetzen. Ba, irugarren personan ari da, e, eta bigarren e, persona, bueno, e, bigarren mailako artikulu erakuslearekin agertzen den hori berez nire e, proposatu da nasirako ustezko lege hori e, eluke, eluke beteko. E, gero baitugu ezkontza zinak, tolosakoa bat eta taxoareko bestea, eta bi horietan bai betetzen da. Bai, nik Pedro, zu mariari, hartzen zainet, neure emaztetzat, mariari hori ulertzen dugu, bueno, ego, e, zera dela, hor artikulu bat, dula, bigarrenean garbiago ikusten den bezala bai. Joanes, zuk hartzen duzu, mari hori, mari hori zure emaztetzat, bi horietan, ba, bueno, e, bigarren personako aditza ditugu, bere bere zitasunarekin, e, lehen adibidean, eta bietan agertzen zaigun e, artikulu urbila e, bigarren mailakoa da. Bai? Amazazpigarren mendeko berez e, ez da amazazpigarren mendean zer gertatzen den ikuste, baina testo sarkaikos basko zen amazazpigarren mendean ikusten dugu tolosako testu horietan ez dela betetzen, aldiz Franziskotarren sorginkerian aurkako prediku hortan bai, bai. NSM alaba, N, NSM alaba txipi lastantxoak, ofizio zitalori eutzi egizu. Bai hor dugu bigarren graduko e, artikulua, e, baina eta bigarren personako e, aditzmarka. Bai. Aldiz mirabailesko horietan, e, tolosako horietan, hor ez da betetzen, irugarren personan ari da, adibidez mirabailesko itxe horri, lehen oizer zapatari. Bai. Hor ezta araua edo, nik e, bilatu nahi nuen araua ez da betetzen. E, Garibairen e, testuan berriz dugu aurgoan e, uste eta horretan e, agertzen den esaldi bera, formula bera, oinetako lurrau jabiltikara, horre e, arau litzateke. E, Hautxo, hausbo agertzen den, ausbo berutxo urde horri eta nuk ies hori esan adibide hori ere artikulutzat edo erakusletzat ba, e, ba, zalantzak egon litzezke, hori da arazo orokor bat, gero bukaeran e, aipatuko dudana. E, beraz, e, zegratzen da, testo osarkaiko oso bueno, e, osagarri den kontribuzion esa sasolak e, sa e aipat e, e, mandako testu bilduman. Ba, Fra Juan de garen testuan ez dela betetzen. Bai, e, e zer hori, e, denak dire bigarren graduko erakusleak, alaba horrendako, e, horren esposo honek bidaletan deutsaz, ala bueno, e, lepatrapu le galantori nik liburuak azta urkiak, eta hoiak bere, e, horietan denak bigarren gradukoak dira, badago bakarra hor, horieta irugarren lerroan agertzen den gure jo bere gizon prestu eginda, asko, e, eginda asko irabazten dau, horre ere litzateke beteko, e, beraz, bai bigarren gradukoekin eta bai lendabiziko gradukoarekin ez da betetzen. Eta hau, amasei garren mendeko testu batean da. E, gero, beste honetan, bakizuzure baki zuzure aurain guztia unatzana, kasu honetan, beteko litzake gauza da guztia hau eta horrelakoak nola hartzen ditugu. Noriek nahiko e, guztia hau eta alakoak el, ni, adi, ni esateko e, erabiltzen diren formula nahiko leksikalizatuak direla. Orduan, bueno, nik hauek egia esan, nire araua betetzen den, edo ez den, edo... E, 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 betetzen den, edo ez den, betetzeko egia esan enuke, enituzke kontuan hartuko. Gero, Bretainako kantan, haibiz, ez da betetzen. Bigarren graduko horiekin, e, bigarren graduko artikulo horiekin, ez da betetzen. Gero, adizkian, bigarren personako e, marka aurkitzea. Orduan kontribuzioneko testuetan ustezko arau ez da ez da argia geri. Kontribuzioen 17. mendekotan, bueno, eh, Larrizabalen Domingo Larrizabalen gutuna galduko da lurre santu hau, hor ere litzateke beteko, baina azpeitikoa adesaren eh, gutun, gutunetan e, eh, graduko e, eh, Barkatu, eski izan dizuet. E, lehen aipatu dudan adibide, mitxelenak ezekarren adibide horretan bai betetzen da, zaurk zure aita hori ondoena beratuko dezu, eta aita horren esanak sofri itzazu, horietan bai betetzen da, baina, baina lehen biziko goian ikusten duzuen e, laugarren, esan, laugarren lerroan testuan, e, testuko, testuan laugarren lerroan agertzen den gero guziok aita horri eragingo diogu, hor, e, litzateke beteko, eta beste emezortzigarren lerroan agertzen den iragria datorrenean estuko e, aita hori, hor ez, eta beste bietan erez. ez. Orduan, e, beste testu sorta bati behiratuta, betolatza, refrain sententziaz eta euskal testu saturztegik e, editatu zuen euskal testu zarren e, e bilduman, testu hau guziak, e, dena dire mila bostean dolarita masaikoak. E, bo, Betolatzaren kasuan ikusten dugu ni hau konfesetan natxako hortan e, e, betetzen dela, e, beteko, bai, eta, beteko litzatekela, eta bigarren hortan, honegaterren erreguetan deutsat, eta, bueno, irugarren personako zerak ematen ditu, e, irugarren personako erreferenteak ematen ditu, eta gero, adizki aipatzen ezpadu, ezpadu ere, eta bukaeran, eta zuri aita espiritu, espiritual horri aipatzen du. Bai, hor, suposatzen da, e, adizkia elidituta dagoela, eta espero izateko alitzateke. E, lehen da biziko personako adizkiren bate izatea. Refrain sententzia adibidea ez da garbia, ez baitu zera orokorra da, eta e, izategotan, bueno, nik enuke araua betetzen dena adibidetzat joko, eta euskal testu zarren bilduman, satuztegi bildutako hortan, e, dugu lehen aipatutako guzti hau nazanaren antzeko gustiagoren horren estiloko, ba formula mese de hori eta mese de horrek bezalako formulak ditugu. Eh Lazarragaren e, testutik e, adibide sorta luzia atera iteke. E, bo, egia esan, san laburbildu nahi nuke asirako, bueno, testu hauek guztiak esanez egia esan ikusten duela e, bilatu nahi izandudan ara hori, ba estela betetzen. Bai edo edo besterik gabe behar bada izan dela nik egindako galdera behar bada egin behar ez nuena eta bueno, a, e, adibide horiek hori hori xefrogatzen dute. E, Lazarraaren testuan beste zerbait behar bada interesgarria e, ondaitekela iruditzen zait. Bai. Orduan, lenik ordugu ba, bueno, e, egin dut besterik gabe, e, e, erakuslearekin, artikulo, erak, artikulo agertzen den e, izen sintagma utxak e, ikusi hartu e, e, ditut. Bai. Hauek egia esan, zera dire, a, e, lazarrak dakartzan e, adibide guzien aukera, bestela adibide pila bat zituen, eta egin aukera bat e, iruitzen zaidana, e, eta iruitzen zaita aukera horrek ez dula, e, e, nasten e, e, zera, atera daiteken e, e, irudia, bai? E, bere erabileraren e, irudiaz, ez dula irudio ematen iruditzen zait. Horren hori esperantzia hau galduiat, asieran eman dudana, gero, ez tot merezimendurik e, zuetan mi hau ifinterako, Hoi, bada bere, borandote hau dadukat utra osorik, pensamentu hau daukadala zuregan enklabadurik, bihotzau hau deustazu anetx fletxaz, e, e, zu guanola duen, libertade hau eh, abai, eh, jo deustazu anetx fletxaz, libertade hau joan jatan zure gana, gogo hau baldin badot beste gana, hain on baneu boza, gero bean antzeko adibi dugu, izurra, izurrari hau baikidan sendidu baga ainon eman emun baleust kantatzeko boza hau, eh, nola eman eustan amoreak borondate hau, edo nik izan baneu sufritzeko gatz hoek bihotzau, hainbat zabala, pentsamentua neukala, nik nedukala zentzu nau, amore honek ez dit e, emaiten, kasu honetan ergatibuan dugu, flankeze honek ez dit emaiten lekurik, egin eustan agrabioa amore honek, ez haunik, bai. Ikusten dugu, hemen, ustezko arau hori edo, betetzen dela. Baina zer gertatzen da, izen ordain batez lagunduriko hau duten izen sintagmak. E, izen ordainak dire ene eta nire, et, e, eta neure bezalakoa. Bai. Ba ikusen dugu bestela hain beste betetzen. Beste bos minutu. Ta, ala, ene lagun hau eta ni goa zara. Bai, hor badugu hau, baina gero e, aditz, adizkia bera e, e, ez da lendabiziko da biziko personakoa, lehen bai. da estu hartuta, nire araua elitzateke beteko. NPN hau, onen handia dan azkero, horre NPN hau, beste gabe da, irugarren personako gauza ta da, eta ala agertzen da, adizkian, bai. NFD hau handia da, beste horren beste, beste, gero, saldatu gut, uste zaraua betetzen denak, ene negarra hau entzune gizu, da biziko personako, e, bigaran personako adizkia dugu, eta, eta gradu bileko artikulua, e, horrengoa berdina da, osatuen eilagea unai badozu, e, eta azkeneko biak berdin. Just, e, justu, betetzen den edo ustez bet, araua betetzen den, ustezko araua beri betetzen den adibideak, dena dire lixman arestiren legea ere betetzen diren adibideak. Neure pene hau esan behar dut, neure bihotzau libre findazu, eta neure hau hau ifini, ifini Horietan e, izen ordain indartua dugu eta, eta, eta izen ordain indartuaren persona ere e, adizkian agertzen da. Hoie zien honetan, eta honetan ikusik dugu, hau zuten e, sintagmak. Bai. Horire, hori duten, bigarren graduko artikulua duten e, sintagmetan zer gertatzen, berriz ere aukera bat egin dut, eta ikusten dugu e, behin bakarrik aurkitut betetzen dela. Zeure behondate hori beste gan daukazun alegez, bai, horietan kasu hortan beteko litzake, itxaso hori tinta baledi, e, e, biziak, e, biziak alkarrek da begiregi, eta horietan denetan ez da, ez da betetzen. Bai. Aldiz, e, are ustez are gramatikalizatu dauden hoi formak, horiren aldaerak, aldaeretan, horietan hiru adibide, dauden hiru adibidan betetzen da. Biotzoi nola duzu horren kurela, izulten duzu buru hoi grabeda dez, eta sarezak peru gabinete hoi geldirik behelekoa. Bo, nik uste dut, eh, atean egituan eh, ondoriotarako ah, aski dudala, eta ondorioa asiran proposatu nahi nuen ustezko arabori ez dela kontu garbia, eta susmoa dut e, nire galdera ez dela bueno, behar bada e, egin behar nun uraxe, Pentsatzen nahi bai naiz, e, o pentsatu baitut, eh, artikulu eh, bueno, artikulu urbila, urbil batekin doan eh, eh izen sintagma bat definizio zirugarren personakoa izango dela, eta orduan ezin bestean eh, horrekin lotua den eh, eh, adizki forma bat bilatzea behar bada ez egin diteken galderarik e, eh, zilegiena. Bai. Orduan, ustezko arau hori espaldin bada e, eh, lazarragan ikusi ditugun eta eh, inongo izen ordainik gabe agertzen ziren adibideoiek espaditugu eh, kontuan hartzen, iruditzen zait ustezko arau hori ez, ez dela, kontu garbia. Gero egia da, eh, lendabiziko graduko artikuluari gehiagotan laguntzen diola lendabiziko persona duena dizki batek, bigarren gradukoari bigarren persona duena dizki batek baino, eh, Lazarragagan ikusi dugun hori erakusle urbilak edutea irazteko erabiltzen dira maize edutezko izerno da e, erabili gabe eta gero arazo orokor bat aipatzeagatik eta adibideak eta adibideak e, ulertzen e, esaiatu nahi zenean e, e, atera, atera dena da azken batean erakusleen eta artikulen arteko muga lauso, lauso horreke ekarri duena bai. e, arazo ezinbestekoa dena erakusleak e, artikulo hauek hurbilak bereziki e, erakusleatik berizi nahi ditugunean. Bai. Da, bueno, ondorio bezala edo, itzulio nintzake Michelenaren aipu horretara, berak nola aipatzen den, surraia do porgu en la forma verbal. Babatzutan, bai, babatzutan, e, ba, batzutan, bai, ba, batzutan, adizkiko formak e, azpi marratzen du, e, izen sintagman agertzen dena, baina ez dakitzen batean jo hortik aurrera oko, E, arau orokorrik atera daiteken. Bai. Eta bixi Eskerrik asko julen, orain e, galderak egiteko, edo berak maigainan uzitako galderei erantzuteko temura dugu. Gure azken ez da behi da tartetxo. Horazpian dagoen gorritxo hori sakatu behar duzu. Ez da grabazio kontua dara, ez? Azpian, azpian dago botoi gorri bat. Hei, <laughs> perspektiba arazo txo, ez egin. Ikuspuntuaren kontua dela. Zuari zara eh, erakusle hoiek, erakusle hoien distribuzioa aztertzen. Eta uste dut dela, zure, desbiazioa. Ha, beste aldetik ikusten mire da, emate mani zu, aukera, erakusloiek agertzeko, bat ere agertzen, komustadura markarik agertzen zenean, baina behiratzen mire mozu komustadurari agian angauzak kateatzen dira. E, Barri, ulertu e, begiratu beharrean, hau eta horin e, komustadura marka batekin agertzen, batera agertzen diren, ala ez, begiratzen mehima duzu, komunztadura markaren arabera hau ala hori ateratzen den, ustu, bestu modu bat eratzen, ja. zure aldea ateratzen dira kontuak. Eneralde atera litezke lehenabiziko baina bigarren eugera ekin ez dut Bai, seguro. bai. Es, kont, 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 kontua da neurri handi baten, esaten nahi zela, da, e, zure hipotesi bortitzenak esaten duena da, bakarrik aterako da lehenabiziko da bigarren gradukoak, baldin eta komunistadora agertzen behin bada, eta ez du zeatik izan behar horrela. Kontua da, e, alderantziz, hipotesi aulago bat, e, lendabizikoa agertzen denean, e, ez, lendabiziko persona gertzen denean, e, lendabiziko gradukoa agertzen dena da ez, eta e, ez da Bai, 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 ulertu dut, bai, bai, bai. Bai. Uztot behiratzen egin zela erakuslearen ikuspuntutik. Eta erakuslearen bai. ikuspuntutik argita garbi gogorregia. Da, inda, bai, bortitzegia da, hipotezia. Baina ikusten behin baduzu erakus, e, eh, determina, eh, ikuspuntutik bai. bai. gauzak ateratzen dira. Hala, kombinak eta agertzen behin bada, bai. esan edo da nada, irugarren persona, zergatik ez da gertuko erakusle urbila e, eh, gradukoa irugarren persona. Bai, hori da. Bai. Zeratik ez? Bai, hori da... Bai, hori da praktikan esan duzuna. Bai. Baina beste ikus puntutik, esaten nahi zaren... da urbila... Eh, aulagoa den hipotesi bat hartzen badin baduzu eta esan duzuna. Ba, orain, haurein, lehendabiziko persona gertzen denean, lehendabiziko graduko agertzen zaigu. Eta bigarren persona agertzen zaigu bigarren graduko agertzen zaigu, agertzekotan. Uh -huh. tan. kombinak eta dagoen nean, hau da nigoa gauzak ateratzen dizkizu. Iruditu zaitatzen dizkizu, la baina behiratu. Berk... Bai, ba, gut. Bai, gut bai, bai. Ni iruditzen zait, lendabiziko personakoarek, lendabiziko eh, adizkian agertzen denean lendabiziko irudipen bat, eh? ez diot, esan bezala, erakusletik abiatuta egindako kontu bada. Iruditzen zait, lendabiziko personako zerbait dagonean, eta ez da bakarrik eh, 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 morfema kontu morfologikoa, semantikoa ere izan daiteke. E, eh, eh, edutea besteren ezina denean, errezagoa da e, e, korrelazio hori agertzea. Orduan, mi hau eta buru hau eta sentimendu hau eta horrelakoak, adibide horiek denak dira lazarra garenak. Orduan, egiten ariko gineke, berak ematen ditu konparaketarako datu ugarienak berak ematen ditu. E, gero izan genitzake lur, onetako lurrau jabiltikara bezalako zerbait, ez da edute besteren ezina, ja, baina e, zagite edute mota berezi bat bada. Eh, iruitzen zait horietan lehendabiziko e, personako marka agertzen diren adizkietan jo era hundia dagoela, e, erakusletan ere e, erakusle hurbila ibiltzeko. Eh, baina bai, esan bezala hein beharko nuke hori beste aldetik begiratu eta ez erakusletik eh abietan. Ondoren sun enplikatuta dauden bi marken arteko distantzia, ia ea testuetan ikusten esaten ez ea e, hori erabaki garri esan daiteken zenbat eta e, artean enbeta eta posibilitate gehiago kompostadura zentzurretan esateko e, ez, dut, ez dut begiratu e, begiratu duan e, agarra lehena ipatu da e, semantikoki e, edute beste ezina eduten eta noietan esan e, kalkulu behin behin ekotan e, unean betetzen dela e, urruntasunarena ez dut begiratu hori ere Zuko e... ya, zuko Eh, bai. Bai. Bueno, será que eh bat eh behar bada datu gutxien edo zegoen kontu eh, bati buruz, esan duzu eh, zera bueno, pluralak gerorak utzi dituzula. Eh, bueno, da, agian hori egin ondotik e, zehatu liteke hau. E, el, principio zen litzateke notizi txarra, notizia baldin bada, e, bigarren e, gradukoan delako korrelazio hori gutxiago ematea lendabizikoan baino. Bai, hori da izatez gertatzen dena e, singularrekoan. Singularreko hori da, baina zen dut, hori konfirmatuko balitz, e, ez litzateke notizi txarra, zeren eta prinsipio hori da espero duguna baita ere ikusirik pluralaren morfologia. Uh -huh. Zene, beti esaten dugu, eh, nolazpai pluralean bi komunstadura daudela, irugarrenekoa eta eh, nolazpai lehen biziko eta bigarrenaren alako kontrakzio moduko bat izan dena edo zerbat zer bat izan dena, baina, en fin, eh, fonetiko kita eh, zeragoa da, hori hurbilago dago lendabizikotik da ez bigarrenetik, orduan, eh, ere aurkitzen baldin baduzu lehenago desagertu dela nolazpait, eh, e, bueno, delako artikulo edo e, e, zer hori a, singularrean bigarrenean, e, ba e, morfologiak pluralerako esaten diguna ere horrekin ez ditzateke nire ustez gaizki joango. Bale, mm, asko. Vale, Uste dut, e, merezi dugula denok, eskero. Atxe den pixka bat eta biharko indar berrituta etorri, berriro.